Gaur Nafarroako torturatuen saretik aurkeztu duguna nazioarteko laugarren konferentzia izan da. Aurtengo gaia inpunitatea izango da eta leloa izango da inpunitatea erreparaziorik ezaren eta errepikapenaren bermea. Beti bezala, konferentziak bi parte dauzka. Lehenengoan nazioarteko kasu bati begira emango diogu eta kasu honetan izango da Ipar Irlanda. Ipar Irlandan, Norvegiako unibertsitateak, Osloko unibertsitateak deituta, azterketa bat egin zuten Irlandako hainbat erakundeekin batera eta txosten bat agertu zuten inpunitatearen legatu garratzari buruz. Eta horretarako Jon Finukan izango dugu. Bigarren partean, Euskal Herriari lotuta egongo dana, Inigo Iruñek lagunduko digu inpunitatea eta tortura Euskal Herrian eduki duten ezaugarri bereziei buruz hausnartzen. Bai dinamikak, aktoreak, aldaketak eta jarraikortasunak. Espainiako estatuan impunitateak torturaren kasuan badauzkalako ezaugarri bereziak eta kezkagarriak eta horri buruzko hausnarketa egineko genuzke. Eta azken urteetan beti egin dugun bezala, torturaren buruan sortutako kultura adierazpenei leku bat egingo diegu. Eta hori dela eta konferentziaren markoan, eszenikaren eskutik, Nafarroko torturatuen sareko 3 istorio bihurtu dituzte mikroantzerki pieza. Azaroaren 6an egingo dugu nazioarteko konferentzia, pixka bat izango da ezberdina aurten, osteguna delako, eta saio nagusia egingo dugu hemengo mediku elkargoan, eta eszenikako mikroantzerki piezak izango dira San Francisco kaleko Pinakuiaretoan.